Koloretako izotzezko margoak. Ze hotza, nola egingo ditugu izotzezko margoak? Material hau beharko dugu. Izotzontzia, makiltxoak, margoak, tenperak edo akrilikoak, ura eta pintzel bat. Ura, izotzontzian botako dugu. Begira, pitxar batetik, ur pixkat bota, zulotxo bakoitzean. Zulotxo denak urez bete ditugula, begira hemen ditugun margoak, ur gainean botako ditugu. Kolore bat zulotxo bakoitzeko. Ontzia kolorez bete dugu. Orain gu ditugun makilak zulotxoetan sartuko ditugu. Dena prest daukagu. Orain izozkailuan sartuko dugu. Dena izoztu arte. Ordu bat izozten egon eta gero, gure margoak izoztuta daude. Ze hotza! Orain bat margotzeko hartuko dugu. Ea! Adi, gure margoak urtzen hasiko dirata. Ondo pasa, ta hurrengora arte!